Kaixo, Ibaizabaleta naiz, Irik Labs eta Baberako Kultura Digital eta Teknologia Laborategiko koordinatzailea. Egun hauetan gure egitekoa edo aurkeztu nahi nizuen, azkenean gu laborategitik, ba, teknologiak modu kritikoan lantzen ditugu, saiatzen gara ere balorean jartzen teknologia subiranoaren garrantzia, gure teknologia hori gure ganatu eta gure egitearen garrantzia eta modu praktikoan egitea, eta zentzu horretan, ba, egun hauetan ari gara covideuskadi.net deituriko maker lantalde batekin batera, ba, gure osasun langileentzat eta beste langile askorentzat babes neurri den maskara edo pantaila bat irude impresio bidez sortzen. Azkenean tresna honek daukan abantaila da, ba, modu oso merke eta azkarran egiten dela. Azkeneko egunetan, ba, 2000 maskara baino gehiago egin dira Euskadi mailan, eta diaren laguntzari esker egun hauetan, bueno, hauek jaso egin dira eta urrengo egunetan banatuko dira, eta badu ere ja dagoeneko enpresa handiak eta beste egitura batzuk lan honetan laguntzen eta modu profesionalago batean sortzen. Ba, besterik gabe, animo egun gogor eta baita interesgarri hauetan, eta gora egia.